azkenen rutina beak die, ez? Etzeak ikustatzen igual partiduko eunen goizen zerbait erraro itea, euneroko paseok, euneroko otorduk, ordu antzekotan eta bar, baino egi esan lehen eukin itun mani erokerik eta holako gauzek alde batea utzita, ez? Ike pentsatzeita azkenen. Denok dauzkeun otxuren. Azkenean beti antzeko askotan irazten aizanean beti galtza berriak isegita bizka mantentzegu, mino. Orduan, bai dauzke gordun Bato beste bai. manik. Askotan irazten txapleketa batean ondo hasi ezkeo beti zapatia egoalak, eta kantontzi egoalak, eta galtza egoalak, eta goia galtzen hasi ezkeo dena fuera. Baina, bueno, eskotan mania diago zertako zute balia. Puro lasai eukitzeko, ez? Nik uste klabe hori izatea. Azkenenik, ire entramentu kondoin bali matuk, ire, janordu kondoin bali matuk, eta deskanso eta dena ondo eman bali makazten zehar, bazte burun lasai jutea, ez? Eta azkenen, inkonstientekin ikuste gauzoike. Galtzen hasi ezkeo ja marpare galtza ez diozteketa. Antzeko zerbait zatxe gara, ez? Iglesias ideik, unai galtza berri gaizki, okin ez dit irabazten da. Ja bukatzen juk, ja.